zareten noi, eskonturtuagatik, ez ere, denoi, baina arrasatetik etorri da puntu bat lan interesgarri bat egin duena, honen inguruan, beraz, eskerrik asko, Nafarro Ateneo, UEU eta Eusko Ikaskuntzaren artean antolatu dugun euskarazko zientzia euskarazko ziklo honetara. Hau, gaurkoa laugarren saioa izango da, zikloaren azkenekoa, eta denbora naturaren arima izena datua, filosofiaz eta fisikaz arituko zaigu, Jose Ramon, uste dut interesgarria izango dela. Zikloaren lehenbiziko saioak gizarte biaren erronka nagusiak izan zen, Sagre Alemania gontzen solaskidea, Jose Ramonekin, bigarrena lehenbiziko erronka zientifikoa, eta bertan Ledia Zabala fizikaria egontzen Jose Ramonekin solasean, solaskide, hirugarrena Argiaren enigma, Kristina Zoza egontzen, fizikaria bera ere bai, eta laugarren honetan Aitziber Sarobe egongo da solaskide bestela Jose Ramonekin. Aitziber Sarobe zarostarra da, zientzian doktorea teologia arloan, zerbaitetan agertzen dana ez dugu diazu, 2011 geroztik ezin da lanean, eta bere lan esparrua irakasleen formakuntza zientzia didaktikaren eta ingurumen hezkuntzaren alorrean dago kokatuta. Ikerketa esparruan, bere doktore tesia UDB estuarioan egin zuen, itsasadarreko uraren mikroorganismoak aztertuz, eta ondoren zarautz eta inguruko natura ondarea ezagutu eta zabaltzeko lanetan ibiltzen da. Ikerketan ere lantzen ditu hezkuntza berrikuntza, bereziketan hezkuntza berrikuntza prozesua eta zientzia didaktikalen arloak ere ikertzen ditu eta ingurumenaren aritzen zara. Horretaz aparte, Kanburka taldeko kidezara eta bertan zientziaren eta ingurumenaren zaintzaren inguruan aritzen zarete lanean. Eta horretaz gain, zientzia euskaraz edatzearen eta ezartatzearen garrantziarekin kontzientziatuta bazaude, beraz, bat egiten duzu pixkate ziklonen helburuetako batekin, ez bat zen zientzia euskaraz azaltzea, eta bestetik zientzia gizarteari gerturatzearena, ez? Izan dira bi helburu nagusiak, esan ezagun, eta horregatik Jose Ramonek lau hitzaldiak emateaz gain izan dugu beste solaskide bat ekarri ikusteko existitzen dela euskarazko zientzialari euskaldunen komunitate bat, ez dela bakarrik Jose Ramon eta hitzaldiak, baizik eta badaudela bazauetela beste batzuk ere. Eskerrik asko, ongitorri eta hitzen zuri emago dizutitza, eta ongi Jose Ramonekin. Eskerrik asko zuen, ongiratzeagatik, eta esan ditzate plazer badela, Jose Ramonen ondoan egotea. Aspaldian, gogoan daukadan irakaslea eta fizikan aditua eta zientzietan, eta batez ere hortik lotu izan dudana, nik hemen fizika ikasi, baina banekin asko zekila Jose Ramonek fizikaz, eta gaina hori guztia euskara mesedetan egite zuela, beraz, horrekin, eta hortik nator hona, Esan duzu Kanburka naturtaldeko kide naizela, egia da, eta gure naturtalde txiki horretan, esparru ezberdinak lantzen dira, tartean astronomia, eta hor dauzkagu fizikoak, eta egia da, zenbaitetan kostatzen zaigula hizlariak ekartzea. Euskal Herriko Unibertsitatearen bueltan ibili direnak hor dauzkagu eta ekartzen ditugu, baina horroainik badago bide luze bat egiteko, eta horregatik Jose Ramon bezalako pertsona dira niretzat behintzat, tentuz eta mimo zaindu beharrekoa egin dutenagatik, egiteko daukatenagatik, eta eman diguten guztiarengatik, benetan dagoelako batetik euskara zientzia egin eta gizarteatzearen beharra, baina baita ere pentsamendu zientifikoa eraikitzearena, horren utxunea ere badaukagulako, komunitate euskaldun txiki honetan, baina baita ere esango nukenik mundu mailan gero eta gehiago. Plazerra, gai hauetaz entzutea euskaraz eta Jose Ramon. Eskerrik asko, ze polita, eta niri guztetan jaten bezala. Labur eta zehatz. Ni igual rollero txuago izango naiz, baina uste dut merezi duela. Denpora naturaren anima. Erlijioari buruz, ibiliko etena izen, arima guretzat da, gureko gorputza, eta gero arima omen daukagu.
nik nire ideiak aipatuko ditut, inor mintzeko gogorik gabe, baina agertuko die gai delikatu batzuk. Baina, gaurko hitzaldia prestatzeko egin dezaket fizikaren ikuspegitik askoz bezehatzago, baina nola publikoa normalien etortzen diren apurrak, baina errespetu merezi duten eta ez da fizikako klasea, hori gonbidatzen banauzue klase batera joango naiz, hori bai. Baina hemen gaurkoan formulari kasik ez dut ipiniko ditut gutxi batzuk, baina simpleak, baina irudi asko. Saiatuko naiz irudiekin esplikatzen konzeptu oso funtsesko batzuk. Eta da, ia denpora absolutua dan, edo denpora relatiboa dan, edo sede montre dan sinkronizazio. Gauza oso, jente guztiak esan egin dezake hori, baina gero, zer dan, ez dakigu. Orden, irudiekin eta gauzekin saiatuko naiz hori azaltzen. Espero dut dana ulertzea, eta ulertzen ez pauzuek, galdetu nahi dozuen beste eta edozein momentutan, tarteka, hau, ni beti klaseetan eta kola mondo izan dut beti klasea, apunteak hor dauz, liburuk hor dauz, esaten dut nahi dodana, eta baten protestatzeko badeko, hori da interesgarriena, niretzat, beti. Bueno, orduan, hasiko gara. Hasiko gara, hori aparatu hori badakizu zer da, neurtzeko. Bueno, lehenengoa hitzaldi bat emon gendun, lehenengo tresna zientifikoan nomon, oso politia, lehenengo tresna zientifikoan nomon deitzen zana, denpora neurtzeko ere balio zuen, beste goz askotarako bai. Eta gero hemen ipiniko dut, danok ezagutzen duzuen, ordan, Einstein. Orain, saiatuko naiz esplikatzen zergatik deitzen dodan naturaren arima. Natura da funtseskoa niretzat, fizikari batentzat, natura onartu behar da dan bezalakoa. Dan bezalako ez da asmatu behar. Gure truko ez da inventatzea, asmatzea zer dan natura, baizik eta zer dan interpretatzea. Bera da, hor dekogun referente bakarra. Bueno, orden, hasiko gara, ze pasatu dan pertsonaen historian denporari buruz. Eta beti bezala, ni beti Greziara joaten az lehenengo eta behin. Niretzat, Greziatik mendebaldean, kontuz. Ez dut ezagutzen Txinan ze pasatu dan, edo beste kultura batzutan ze pasatu dan, eta baina agertzen dire eurek ere batzutan errebotez, baina nik ez daukote informaziorik. Orain, Greziarren gandik gure ganainoko garai hortaz, nahiko ezaguna da, eta mendebaldeko zientzia, mendebaldeko kultura, hoien ondorioz dator. Niretzat hori evidentea da. Bueno, orduan, nola ulertu du gizakiak, zuek ulertu gizakia esaten dodanien, pertsona, baina mendebaldekoa, printzipioz. Historian zehar. Bueno, denpora zer zen ulertzeko, ez zuten ulertzen zer zen denpora, baina denpora agertzen da, denpora guztian, kuriosoa da. Eta orden mitoak sortu zituzten, eta mitorik importantenak dira unibertsoaren eta gizakiaren sorrera esplikatzen dutenak. Biblian datozenak, Latoran datozenak, nahi dozuzenak. Kreazioaren mitoa, importantea, mito bada, esplikatzeko, ezin dana mitoa bada kontakizun bat, ulertarazteko. Eta Adam eta Ebaren kontakizuna, importantea. Hortxe dauz, Adam eta Eba, bueno, irudi askotan, hau kulturala da, oso gure kulturako elemento importantea. Bueno, jainko bakarrak, claro, gu gara hiru erlijio espezialetako azken kumeak. Jainko bakarra dutenak. Beste inguruko guztian mendebaldean eta bebai, hainbeste jainko zeuskaten eta zeukaten inolako problemarik. Eta jainkoak ez ziren jainko hori bezalakoak. Jainko horrek ikusiko dugu denporari buruz gauza importanteak dauzkala. Bale? Horren, denporak hasiera bat izan zuen, claro, kreazioa bada, anazten da denpora. 2, zazpiegunetan egin zuten unibertsoa. Natura guztia zazpiegunetan. Mito bada, bale? Gero interpretatzen da nahi dozun bezala. Baina ez inok ez du esaten zer dan denpora. Inok ez du esaten. Esaten du, hori pasatu zela, zazpiegun pasatu zirela, eta jazta, hemen txekauz. Baina, zer da denpora, hori da galdera. Guazen ja Greziara. Grezian ja serioski hasten dire natura aztertzen. Eta hor dauz,
gaur egunean deitzen direnak naturaren filosofoak. Filosofo galderak egiten dituztenak naturari buruzkoak. Niretzat, naturaren filosofoak dira gaur egungo fizikarien aintzindariak. Baina, gero filosofian hori beste modu batera esplikatzen da, oso interesgarria. Eta, horiek esan zuten, bueno, batez ere horrek datoz lehengo hitzaldi baten esplikatu nuen, Talesen gandik, Tales, entzun duzue, Tales nordan, Miletokoa. Bueno, 7. mendetik aurrera, naturaren filosofuek, euren izena hori da, naturaren filosofuek, nomon izeneko neurgailuaz, esplikatu nuen hemen, neurtzen zuten beste gauza batzu artean, denpora, neurtu. Ez dakigu zer den eta neurtu egiten dugu. Hor gauzak arraroak dira. Bueno, ez zegoen zer zan, izaera, denporaren izaera, hori da ni nabil gaur bilatzen. Aber, zer topatzen dugu. Geroago, etorri zan Aristoteles, hau da nolabait bere aurreko mendeetan greziarrek egin zutenen biltzailea, bildu egin zituen haien ideiak eta autoridade handiz kontatzen dizkigu. Eta honek esan zuen, unibersoa eternoa zela. Eternoa. Zer dan eternoa? Ez tekona ez zorrerarik, ez amaierarik, hori da eternoa. Hori esplikatu digute guri hitz normalekin. Betidanikoa eta betierekoa, hori da, betikoa. Nahi bazu euskeraz, betiko esan da aurretik eta atzetik. Baina espresoki zehaztu nahi badoze betidanik dauena eta betirakoa dena. Betikoa da bia batera. Eta gainera, denpora dela jainkoen parte hartzerik gabekoa. Claro, Grezian jainko asko zeuden. Onartzen ziren, Greziarrek ez zeukaten problemarik. Bai? Eta metafisika liburuan, metafisika da fizikaz haragokoa, esan nahi du. Esan zuen, igidura konzeptua absolutua zala. Bueno, dena ari da jariatzen, hori laburtzen da, nik ideak hartu ditut, besterik ez, gero nahi bazu eztabaidatzen dugu. Eta denpora ere absolutua zala. Etengabe ari da pasatzen guztiontzat berdin. Hemen asko dago esatea, hori nik markatu du guztiontzat berdin. Hor klabe bat egongo da. Honek ondo definitzen da zedan absolutua, guztiontzat da berdina. Eta gaina pasatzen ari da etengabe. Nola da hori? Bale. Bien. Guazen aurrera, orain sartuko gara kultura judu, kristau, musulmanarekin. Erlijioa tarten dela. Handik datoz. Eta honei erabakitzen dute, dator personaje oso importante bat, Agustin Hiponakoa, Elizan esatu dute San Agustin. Baina, nik nola izen tekniko hau da. Santua edan ala ez dan hori beste kontua da. Kristo ondokoa da, Aristoteles askoz belenagokoa da. Eta honek hau zan da doktoren maksimuetako bat Elizaren inguruan, eta kristau doktrina neoplatonistak hartzen da. Beraz, honek aprobetxatzen ditu Platonen gauzak, Aristoteles, Platon, Greziarrek, eta, klaro, azpimarratzen du, jainko bakarrak parte hartu zuela naturaren zorreran. Kristauak, juduek, eta musulmanek. Berdin, gauza bera da kontakizuna hiru kultura horietan. Guk hortik hartu dugu dena, Bibliatik hasita, edo Tora nahi dozuena, eta gero Korana jarraitzailea da azken batez. Jainkoari dagokionez, bakarra, ala, edo jabe, edo jainko bakarra. Kristaua komplikatu zuten gero, irukoitza salata, hori beste kontua da. Liburu honetan, de inmortalitate anima liburuan, horrek esan nahi du, arimaren hileskortasuna, ez da hiltzen arima. Hortik eta ni tituloa bebai, niri interesatzen zaidalako. Denpora, jainkoak sorturiko unibertsuaren propietate bada. Hori pauso bada, naturaren propiedade da, zera. Ze propiedade klase da hori. Natura normalen objetua dira, materia da. Eta,
unibertsoarekin batera sortua. Beitu. Ja Aristotelesen gandik separatzen da. Aristotelesek esaten zuen, eternoa zala, honek dino, jainko bakarra dau, eta horrek sortu zuen unibertsoa. Eta unibertsoarekin batera, denporare bai sortu zuen. Horretzen da? Baina horrek esan nahi du, unibertsoa existitu aurretik, ez ala existitzen denporarik. Ala ez. Bale? Bueno, beraz, denpora ezen eterno. Ja, zo zera aurreratu dugu. Eta beste alde, beste liburu horretan, Jainkoaren hiria paganoen aurka, titulu hortan, kalkulatu zuen unibertsoaren adina. Beira, listo izan zen, esan zuen. Momentu baten sortu zen denpora, eta gainera nik kalkulatuko dozen sinesten dut, Jainkoaren hitzean, lehenengo hitzaldian iraultzei buruz esan genduna testu idatziaren garrantzia zein zan, taulak idatzita dagoz. Eta ezin dira aldatu, betiko, kontuz. Eta esan zuen, egin zuen kalkulatu, gitxi gora bera, 5.000 urte zituela munduak. Klaro, hasi izan kontakizuna, Bibliako hau da honen semia, honek 700 urte bizi zen zituen Matusalenek, bueno, 5.000 urte. Bueno, aproposo ipini dut hori, gero ikusiko dugu zein dan unibertsoaren adina. Vale? Bueno, jazta, bueno, hori da mituen mundua. Mituen mundua. Baina iraultza importante bat sortzen da, horre, erdiaroaren bukaeran hor asko dago. Ez ditut aipatuko Koperniko eta beste konpainia, baina Galileo. Galileo aipatuko dut, ze fizikarako geratu da erreferentzia sistemen kasuan zer diren sistema galilearrak, Galileok egindako sistemak. Oso funtsezkoa. Bueno, Galileo, aparte, esaten danien metodologia zientifikoa aipatzen danien, metodologia zientifikoa prozesu bat izen da. Baina nolabait bat aukeratzeko horrek metodologia horren puntu nagusiak hartzen dituenak, esperimentua, natura behatzea, neurtzea, gauza hori danakoa, norro beto Galileo baino. Vale? Horregatik Galileo, baina Galileo da dana. Eta orduan agertzen da, hauxe da Galileo, epoka hortan. Eta Galileo denporarekin egin zituen gauza batzu. Bat, pendulo erlojuaren diseinu bat egin zuen. Bat. Gero, Huygensek, pizka bat geroago behituzuke datak, oso importante da, ze horrea dago iraultza bat sortzen da. Iraultza esan nahi du denpora laburrean gauzak asko aldatzen direla. Eta metodo aldatzen da. 1656an hau behitu hau noizen zuen, gitxi gora bera, bere zera. Eta, behitu, baina hau da, gero erloju bat, pendulo duna. Konturatu ziren penduluak lan erritmo berbera zeukala. Eta gainera, neurtuta segun luzeago edo laburrago, ero hortik etorriko da, segundua, zer dan. Oso erresa da fabrikatzea, hori da, neurketa oso personaren tamainakoa. Metroa, metroa da. Segundua da, bihotzaren topa da, gitxi gora, bera, ulertzen da. Ez dire tontoak, pentsatu itzen dabe asko. Eta hor deko zue, hauxe daia asmatu zuten nola funtzionatu dunek. Hau importanteago da, horretarako mekanismoak egin behar ziren. Ez dut, baina Leonardo da Vinci eta lehenago jain zituen egin beste rodamentu eta gauza, horrek esplikatuko dizkizue beste egun baten nahi baduzue. Bale, horixe da. Bueno, eta orduen, klaro, horti dator segunduaren definizio klasikoa, zientifikoa. Eta orduen, esatetu, bueno, segundo da, egun baten, 24 ordu, definitzen dugu minutu, 3 minutu, hori Babiloniatik badator edo dana angeluetatik, eta minutu bakotxak 3 segundo, bale. Hauxe da segundo bat, gitxi gora bera, baina hemen ipinten dabe eguna. Eguna. Baina eguna, egun guztiak berdinak aldira. Ez dira, urtean zehar batzu die luzeago, beste batzu laburragoak. Ulertzen da? Bueno, geroago, claro, hau Christian Huygensek egin zuenien pendulo erlojuaren periodoa gitxi gora bera, segundo batekoa, hasi ziren neurtzen, neurketa funtsezkoa da zientzian, neurten bida, kontuz. Eta, gero unean, MKS sistema famatua, fizikan erabiltzen izen duguna estudiante izen garenien, 1940an, uneri buelta mundiak, ze pasaiak uneri? Bueno,
Hau da, beti pasatzen da, hitzaldi guztietan zeu zer egon behar da errataren bat. Hau da errata bat. Bueno, batez besteko eguna hartzen da. Osea, jakinaren gainean egunak danak ez direla berdinak, egiten da batez bestekoa, eta orduan egiten da definizio berbera, baina hemen ipini beharren eguna, ipintzen da batez besteko eguna. Zeratik aldatu jat? Bueno, bardin da. Konforme? Bueno, eta oin hasiko nahi fizikako konzeptua sartzen, baina esplikatzen gitzi gara. Orden Galileok eukizuen intuizio ikaragarria, gauza neurtu behar direla. Neurtu egin behar direla. Eta neurtzeko, hartu behar dira erreferentziak. Eta ordurako ja Descartes pasen, Descartesek proposatu zituen sistema kartesiarrak. Oso erresa da. Gela honetan, jakiteko puntu bat espazioan nun dagoen, egiten da, hemendik honainoko distantzia, luzera, zabalera eta sakonera edo altuera, bardin dio. Eta orduan, hartzen dugu puntu bat, eta 3 zenbakirekin, X, Y eta Z, ordurako matematikaia garatzen hasita zegoen, lehen dibe bai. Eta, orduan, importantena da, natura behatzeko, eta hoxe da, metodo zientifikoaren oinarrian dagoena, simplifikatuta, eta gure ikuspuntutik, batetik behar da, behatzaile bat. Egon behar da baten bat begira. Zer pasatzen dan jakin behar da, behatuen behar da, behatzea da, adi egotea. Begira, apropos begiratzea zer pasatzen dan. Hori da, behatzea. Ikustea da gauze bat, eta behatzea beste gauze bat. Konforme, hori gero euskera ere jakin behar da zehatz. Euskera eta gaztelania, bardin dutzu. Horrekin, tipo honek, claro, izan bideu oso abila. Jakin behar du, neurtzen zi da momentuan. Bueno, baina hori imaginatu daiteke. Hizkuntzateko gauze bat, imaginatu daitezkela posizioak, benetan egin gabe, gero Einsteinek egingo ditu bere gedanken esperimente esaten dena, esperimentu mentalak, baina horretarako astrazinioarako gaitasuna handia behar da. Eta gero, tipo honek erloju badako, baina badauko erlojua, badauko pendulo erlojua neurtzeko, ulertzen da? Eta pendulo erlojua, orden behar da behatzaile, aldiunea, eta orden 4 zenbakirekin badakigu nun dagoen, noiz dagoen. Baina horretarako egon behar da, tipo hau, dana neurtzen, eta tipo hau, listo izan behar da. Bueno, jainkoa balitz, ez da problemari, ez da dana ikusten dugu, nun dagoen gerta zer dan momentu bakotxean. Ulertzen da? Horregatik, jainkoaren konzepzio kristaua, guri eskolan eta gu umeginenak esplikatu digutenak elementu horiek guztia dauzka. Ikusiko dugu, Galileo kondenatu zuten beste gauza batzungatik. Baina ez horregatik, ze Galileo konartzen dugu jainkoa leku guztietan dagoela. Baina zergatik ikusiko dugu, bale? Orduen, partikula baten uniberso lerroa dibujatuko dut. Hau esplikatuko izan. Nik nahi dut, bera. Hau da, simplifikatzen hasiko naiz. Imaginatuko dugu, bakarrik norabide batean dabilen partikula bat behatuko dugula. Orden, elementu dago, hemen dugu, behatzailea, jatorrian dago, behar da erreferentzia fijo bat, markatzen dugu, marka bat, jazta, hementxe. Eta tipo honek erlojua dago. Eta orduen, dibujatuko dugu, nola ja Descartesek badakien dibujoak egiten, mapa bat, planoan, baina ingo dugu marrazki bat eta ingo dugu. Hemen dikona, isa koordenatua, hausi. Osea, markatuko nun dagoen, partikula, eta gorantz denpora. Hori da nokuletzen dugu. Eta orduen, dibujoa egiten dugu. Zer da hor? Hemendik, partikula bat, hemendik onantz gero dibujatuko dut. Mobitzen ari bada, V azpi bat abiadurarekin, lehenengo momentuan egongo da hemen, eta T azpi bat aldiunen, S azpi bat, segundu bat pasatzean ona mobituko da, eta bizengo da bere abiadura. Baina orduen esan nahi du, abiadura konstantearekin mobitzen bada, horrela mobituko da, partikula hori. Bale? Beste hau, bizkorra doa, evidenteki. Zergatik? Askor begeiak korritzen duelako, denpora berean.
Baina, abiadura konstantez mugitzen diren partikula guztiak lerro batez dibujatu daitezke. Hau Galileok ez zuen esaten, beste gauza batzuk, Hau nik ipinte dut esplikatzeko esan nahi dudana. Bale? Claro, hemendik hona denpora negatiboa da, iragana da. Hemendik gora etorkizuna da. Bale? Orden, partikulak mugitzen direnen etorkizuneran zoaz beti. Bale? Bien. Baina, klaro, ze pasatzen da? V azpibi handiago bada V azpi bat, honek holan etzanago behar duela dibujuan. Bale? Eta hori dire, eta beste partikula bat, edo zein movimentuarekin bat, beste partikula bat, abiadura konstante ez dukuna. Hemen astiro, hemen bizkorra, hemen astiro, hau. Bale? Hori da. Bale? Orden, hau da, lehenengo partikula ikusi duena, eta hau da bigarrena. Abiada handiago daramana. Ulertzen da? Ulertu eta ulertuko duzu beste guztia. Orain zen pasatzen da. Ze gertatuko litzateke? Ze gertatuko litzateke? Partikula batek abiadura infinitua balu. Imaginatzen duzu? Lerroa, abiadura infinituarekin, hemen ikasten da, eta badoiaia infinituraino. Lerroa, hemen dibujatuta, izango litzateke, zergatik honek ez du nahi ala. Hau marka. Igual urrun egin hauelako da. Horregatik izango da igual, ez? Bueno, a ver, ataskau da. Misterioa dauzka, ez dakit pila barriak ipini izkiote, iguala, ja barria erosi beharko dut. Bardin dio. Lerroa horizontala litzateke, ze abiadura infinitua balauka, tiro bat pasatuko litzateke, zero momentuan, litzateke partikula horrentzat denpora pasatuko. Partikula hori beti biziko litzateke, baina instante baten, baina infinitura joan litzateke. Bale? Importantea da hori. Uniberso lerroa izango litzateke hau. Edo hau. Hau izango litzateke beste partikula bat hemendik hasi dana, beranduago hasi dana, baina infinitura da. Bale? Eta hori bebai, eta hau bebai. Hau xe da importante. Ze ondorio dauzka honek, grafikoki ikusita. Claro, hau da, azpi bat zero danien horrelazi. Te azpi bat eta te azpi bi denporatan. Lehenengo segunduan, bigarren segunduan eta hirugarren segunduan. Ya está. Bien. Orduen, ze pasatzen zaio Galileoren erlatibitateari? Pasatzen da, Galileoren trukoa izen zen konsideratzea bi sistema bata bestearekiko abiadura konstantez mugitzen zana. Horiz izan bere trukoa. Alegia, bardin pasatzen direla gauza geldi egonda, edo sistema bera mugitzen bada. Gero ikusiko dugu trenekin eta gauza ze pasatzen da. Hori da Galileoren trukoa, eta esan zuen, bueno, honek neurtzen du denpora bat. Honek neurtzen du beste denpora bat. Baina, honek posizioak aztertzen ditu, aztertzen ari dira partikula bat bakarra mugitzen ari dana, estudiatzen ari dira, behatzen ari dira, eta konturatzen dira, naiz eta bi erloju hauek ez egon sinkronizatuta, denpora tarte berberak neurtzen dituztela biak. Hori da, Galileok esan zuena. Galileok esan zuen denpora absolutua dela. Alegia, Aristotelesek ere esaten zuena, guztientzat berdin pasatzen zela. Persona guztientzat. Bardin da bi sistema hauek, hau mugitzen ibiltea honekiko, bia bardinak izatea. Claro, orden, ze ondorio dauzka horrek? Lehenengo, bi sistema bata bestearekiko mugitzen direnak, identikoa dira natura aztertzeko. Bardin digu, geldi egon edo mugitzen egon. Natura bardin mugitzen da. Lehenengo gauza, importantea. Bigarrena, claro, guztientzat pasatzen da denpora erritmo berean. Beraz, erloju guztiak nahi badoguz, ordura ipinten ditugu, nik ipini ditut hemen sinkronizatuta. Zer egiten dugu gauzenien?
guaz, zer ordu dekozun, ordu ipiniko du, taka, eta gaur egunean telefonoak sinkronizatzen gaitu guztiak. Bai? Sinkronizatute gauz. Guztietako bardin da Ekuadorean bizi garen edo bestean, bardin da buelta moten dugun lurraren inguruan, bardin da. Bale. Ondorioa da, denpora tartea berdina dela, alegia. Denpora tartea, ez denpora. Denpora ez dut esan nik, ni bi gertaera diferenteren arteko denpora tartea, hori da neurtzen dana. Zer erlojuak ez du neurtzen, ezer. Erlojua dabil bueltaka, berak ez du neurtzen. Baina, ni txalo bat jotzen badu begirat, ordu hau, apuntatzen dut. Beste txalo bat, apuntatzen dut. Eta neurtzen duguna zenbat denpora pasatu dan bi gertaera puntualen artean. Ulertzen da? Bai, jazta. Orduan, orain hasiko naiz ondorio filosofikoak ebe bai, ataratzen hemendik. Posible da, edo nun dago zen behatzaileak danak sinkronizatzea, klaro. Denpora absolutua da, ez da problemarik. Erlojuak marka honekoa badira eta ajustatute badaz, badana bardin. Baina horrek esan nahi du, aldibereko geuztak neurtzen dituztela. Aldiberekoa da simultaneoak. Aldiberean neurtzen dutela dana, nahi badabe. Bueno, orduen, esan nahi dau, behatzaile haue guztiak borratu inditzakegu eta ipinten badagu behatzaile bat espeziala jainkoa. Leku guztietan aldiberean dagoena, horregatik, jainko horrek, egiten dugun guztia edo zein puntutan ikusten du, eta gainera, momentu bakotxean. Eta danontzako da momentu berbera, jainkoaren denpora. Eta problemarik. Claro. Hau edo hau identikoa da. Ze, hau eta hau, naiz eta distantzia oso urrunean egon, sinkronizatu daitezke, baldin eta seinale batek abiadura infinituz, hemendik ona, bialtzen badun mezu eta oin da, bostak dira. Eta honek esateko, bai, bostak dira. Baina aldi berean heltzen da. Abiadura infinitua danez, denpora ez da pasatzen. Ulertzen duzu historia. Orduen, baldin badago metodo bat sinkronizatzeko, seinale batez, seinale bat zer dan, ontsa ikusiko dugu. Seinale batez, esaten dut, hause da, eta abiadura infinituko seinaleri badago, danak sinkroniza ditezke aldi berean. Danak jainkoak egiten duen bezala, beraz, jainkoak ez teko inolako problema, jainko kristaua guri azaldu digutenak ez teko inolako pegarik. Bueno, nola sinkronizatzen diren oso urrun dauden bi erloju, esan dugu, posible litzateke abiadura infinituz doan seinale bat balego, baina existitzen alda, hori da asuntua. Seinale batek energia darama, seinale batek, seinale egiten da, zero zerbia aldu behar da, arri bat, binga, baina argia astiro da, zein da abiadurarik handiena daukona? Argia. Argia du. Infinitua zeukan, hain bizkorra zen, planetatatik eta zetozena eta astronomo guztia, infinitua da. Bale? Posible litzateke Galileoren erlatibitatea, posiblea zen argiaren abiadura infinitua izatea. Bueno, uste zuten infinitua zala. Uste zuten. Eta orduan, honek ez dugu problemarik. Taka, listo. Ya está. Bueno, baina, zein da argiaren abiadura? Hori da problema. Eta gero esaten da, zein da argiaren abiadura infinitua da? Bai, baina badau tipu bat, Ole Romer. Eta honek geroago, Galileo eta geroago, amentsa dauz datak. Hasieran pentsatzen zuten hori, baina tipu honek, Jupiterren satelite batzuen bitartez obserbatzen astronomoa zan, eta esan zuen, eta, argiak abiadura du. Alegia, abiadura finitua du. Bum, bombazo. Eta gainera nik kalkulatu dut zein dan argiaren abiadura. Eta neurtu zuen, eta iba. 200.000 kilometro segundoko. Izugarrizko abiadura da hori, ikaragarria. Hori egin zuen urte honetan. 1676an.
Hori beste hitzaldi bada nahi bazuen nola egin zuen. Bueno, hori ez dizuet kontatuko. Gaur egun, argiaren abiadura da, esakto hause. Esakto trampa egiten dalako, esaten dalako hori dela, puntu. Baina, sakonean esaten dana, hori arbitrarioa da. Ze unitateak arbitrarioa dira. Orden, esakto, argiaren abiadura hause da. Zergatik, fizikariak esan dutelako eta mundu guztiko fizikari eta zientzialari guztiak ados geratu direlako horixe dela. Bueno, gaur eguneko teknikekin neurtu daitekelako horrela. Bale? Baina, benetako garrantzia duena, ez da zenbat da balio duen, baizik eta balio bat duela. Horixe da asuntua. Trampa hori da. Ez da la infinitua. Bueno, ikusten duzu, zer dan, imaginatzen duzu, zer dan hori. Hauxe da lurra, hau da ilargia, eta hau da, hemendik argizpia botatzen dugu ilargira, eta hori tardetan da. Hauxe da, lerro horiak lurretik ilargira doan argizpi baten bidea. Argizpia hemendik pasaten ari dira, izugarrizko abiaduran eskara enteratzen, ze argiz beterik gauz. Hori da. Bueno, zehazki 1,6 segundo behar ditu hori egiteko. Bueno, hori da beste guz importante bat. Importante, argiak neurri bat du. Hori enteratu zirenien ja zientzialariak, armatu zen ja folioea. Horrek aldatzen du dana aldatzen du horrek. Gero etorri izan Clausius, ez dakit entzun duzuen, estudiatu duzuen termodinamika eta olako guzetan, honek gauza importante batzuken zituen, batez ere, bueno, esan behar da, Galileok eta Newtonek proposatzen zuten mekanikan, tempora posible esan aurrera seinatzera joatea. Ekuazioak identikoa dira, gorantz zein berantz. Beraz, eta problemari. Baina, claro, gero ez. Honek, 19. mendearen erdialdean, fijatu zaitezte, salto egiten gabiz, salto egiten gabiz, 19. mendean, honek esaten du, hasten da estudiatzen termodinamika, eta agertzen da ikaslentzako suplizioa izaten dan termodinamikaren bigarren legea eta entropia konzeptua. Bale? Ez ala bai. Bai, ez da. Hori estudiatu duzuenok badakizue. Bueno, sistema natural guztietan entropia hori oso importantea da. Ze, naturaren izaera determinatzen du. Eta horren arabera entropia handituz doa, eta horrek markatzen du denpora iraganetik etorkizuneran zoatea. Ez da posiblea, ze lehengo dibujoetan ni bialdu nezakeen izpi bate iraganerantz. Eta gero gunean, zientzia fiziozko hainbeste pelikula egiten dire, pentsatu zein daitekela. Eta batzu sinesten dute. Bueno, libre da, sinestea, imaginazioa, nahi dozuna. Alegia, denpora aldatu, pasau egiten da, beti aurrerantz, eta iraganera joaterik ez dagoela. Itzulezina dela, prozesu itzulezinak eta itzulgarriak. Horrek ere ikaslentzako sufrimentu izaten dira. Bale? Bueno, horregatik esaten zaio, denporaren gezia. Noranzko bat markatzeko gezi bat markatzen da. Beti du aurrera. Bueno, eta hauzetara dator. Oin dator beste golpetazo bat ematen duela tipu honek, Einsteinek. Einstein ja moskeatuta zeuden, garai hortan hori argia esplikatu gendu nien zer zan, esplikatu nuen zein zan fenomenoa, orduan, claro, eta nun mugitzen da argia? Nun mugitzen da argia? Bueno, ez dut kontatuko historia, baina orduan zientzialariak hasi ziren topatzen ingurune bat nun argia mugitzen zan. Esate zuten, argia uina bada, olatua bezala behar du materia pasatzeko. Eta materia hori deituko dugu eterea. Propiedades super bereziak zeuzkana, inok ezekien nun zegoen, esango du, bueno, izatekotan olako izan behar du, baina topauen behar dugu. Eta zientzilariak hasi ziren eterraren bila, eta montatu zituzten esperimentu batzu, bereziki importantena, Michelson eta Morleyren esperimentua, eta horren bidez, nahi zuten jakin argiak, claro, uina bazan, esan nahi zuen,
ze norabidetan joan argia, bizkorrago edo astiroago joango zala. Claro, hori esan kontua. Eta montatu zuten, zera interferentzia bidezko esperimentu bat, zeinean ondo funtzionatzen bat zuen, jakingo zen nun mugitzen zan argia. Alegia, argiaren movimentu absolutua. Zein zan? Bai? Bueno, zergatik pasatzen zan hori? Galileoren ekuazioetan, ez ditut esplikatu, abiadura handiko igiduretan gauza arraroak pasatzen zirelako. Bale? Eta orduen, hori inok ez zuen esplikatzen zergatik gertatu zen, ze Michelson eta Morleyren esperimentuan izugarrizko porrota izan zen, egon ziren hainbeste denporatan zehaztasun handiko doitasun izugarrizko esperimentu bat egiten, eta emaitza beti zen, 0 patatero, porrot. Ez da posible. Eta, claro, ez da posible, azkenien soluzioa zein zen, Einsteinek esan zuena, bi postulatu eman zituen, ulertzeko ulertezina postulatu zituen bi gauza imposible batera. Bale? Eta ziren, batetik, Galileok arrazoia du. Esan zuen, sistema guztiak identikoa dira, natura bardin dago, edo nondik ikusita. Bueno, aldatuko dire ekuazioak, baina hori da tontokeria bat. Erreferentzia sistema bate, segun aldatzen baduzu, koordenatua diferentea dira, fenomeno identikoa da. Bale? Orden, erreferentzia sistema inertzial guztia baleokidea dire. Hori Galileok esan zuen. Baina ontsa dator petardua. Galileok eta Newton. Eta bigarrena, argiaren abiadura. Aiba. Agertzen espadira interferentziak Michelson eta Morleyren esperimentuan, ezin agertu daitezkelako da. Argiaren abiadura berbera da edozein erreferentzia sistematik. Hori imposible da, esaten duzu. Claro. Horben, hau eta hau Galileok eta Newtonek bezala. Hau guztiz alrebez. Eta esan zen, soluzio bakarra bia batera hartzea. Eta hortik hasi ziren esperimentuak, ondorio teorikoak ataratzen. Hori da. Eta orden ze pasatzen da. Fikatuko gara, nola demontre sinkronizatu daitezken bi erloju Einsteinen sisteman. Claro, trukoa da, hemendik aurrera argiaren abiadura ipiniko dugu C letrarekin. Eta nola, argiaren abiadura edo norat doala beti berbera dan, hemendik ona C eta hemendik ona C. Bale? Eta hemen da erloju bat eta hemen beste erloju bat. Sinkronizatuko ditugu bi erlojuak. Lehen sinkronizatu ditugu abiadura infinitua zela esan da. Baina orain hori ezin dugu erabili. Orden trukoa oso erresa, ipinten naz bi poste hauen erdian, distantzia berberera, geldinago, erlojua geldi daude, eta bi erlojuetatik argizpi bat botako dute. Aldi berean heldu beharko dira, hemendik urteten diren izpiek ona, hemen detektore badut, orduen aldi berean heltzen badire, eta erlojuak ordu berbera markatzen badute, esango du, sinkronizatute dagoz. Konforme? Baina orain dator petardoa hemen behien. Orain imaginatu dezagun situazio hau. Hau da Bilboko metroa, epinten dut. Kolakoa da, etxeak mentxe zauzien asan ikusteko, ze Galileoren esperimentua Bilboko metroan ikusten da fenomeno. Zela mobitzen da, nola suabe-suabe da? Bueno, hori trenean zoaztenien, azten da trena mobitzen, ez dakizu zu mobitzen zaran edo beste da bilen, bardin da. Ez arete konturatu, sensazio oso polita da hori. Bueno, hori pasatzen da. Orden, hemen doa, onja deko bagoi bat, mobitzen dana, eta hemen dau NASA, geldi dauena. NASako esperimentu hau errebera da. Hemen da postea, hemen dau beste postea. Baina orain galdera da. Imaginatu, tren hau lanzatuta dagoela abiadura batez. Hemengo erloju biak, hemen dagoen erlojua eta hemengo erlojua sinkronizatute dagoz. Orain sinkronizatuko duguz, hemen dagoen erlojua eta hemen dagoen erlojua. Bale? Baina ze pasatzen da? Hemendik ona
arina belduko da hemendik ona baino. Ze hemendik irteten den argizpia, onantz datorrenien hau mobitu da, bide luzeago dauda. Eta hemendik onantz datorren izpia lehenago helduko da honen gana. Zergatik? Hau arantzko ondalako eta bide laburrago daukolako. Orduan, bekoak sinkronizatute badauz, tren barrukoak imposible. Ezin dire sinkronizatu. Hori da bombazo. Denpora ez da berdin pasatzen neurketa. Ez dute emaitza berbera, esan dizuet, denpora zer dan ez dakit ondino, ez dakit zer dan. Dakit neurtzen. Erloju danak dauz identikoak. Sistemak identikoa dira, berdin da batean edo bestean ikusi. Baina, hemengoak, hemen behien dagoen erlojua eta hemen dagoena, eta hemen dagoena, ezin dire, aldi berean, ezin dire biak modu berean sinkronizatu. Sistema bakotxa bere sinkronizazio propioa du. Eta diferentea da. Ondorioa. Ez da posible. Bueno, sinkronizatu daiteke persona bakar batekin. Lehen ipinituta inbeste behatzaile. Baina sinkronizatzeko nahikoa da bat. Bale? Baina argi seinaleak erabiltzen ditu, eta orduen horrela pasatzen da, ez dala posible bi sistematan sinkronizazio berbera aukitea. Alegia, P puntura lehenago iritsiko da B' puntutik irtendako izpia, B puntutik irtendakoa baino. Bale? Baina, total. Orden Einsteinek esaten ditu, eta Lorentzen sistemak, aldatu behar dire ekuazioak, Galileoren ekuazioak ez dire baliagarriak, Einsteinen ekuazioak edo Lorentzena, nahi dozoena, diferentea dira. Baina ondorioak haue dire, bat, sistema bakotxak bere sinkronizazio propioa da. Bi, sistema bateko toki berean jasotzen die bi gertaeraren arteko denpora propioa da. Neurketa ere diferente da, klaro. Bi toki desberdinetan neurtzen dena impropioa da, deituko dugu. Hori esplikatu behar da gero. Agertzen diren mila arroio. Total, elkarrekiko igitzen ari diren bi sistematatik neurtzen diren denpora tarteak, hauxe da importantena, diferentea dira. Diferentea dira. Beraz, denpora ja ez da absolutu. Lehen, danetza zan bardina. Danetza pasatzen zan bardin, Aristotelesen gandik Galileo oraino. Baina orain, ja, ez da posible berdinak izatea. Eta espazio ere ez. Ze gero, beste ondorio bada, nik hemen ez dut ipini, distantzia be diferente neurtzen direla. Bardin, geldi egonda edo mobitzen diren objetuenak. Hori da, beraz, espazioa ez da absolutua. Denpora ez da absolutua, desesperazio kompletua. Baina, bada beste magnitude bat absolutua dana. Eta orduan, ez dut esplikatuko, bai, kasu bi hauetan, egiten badugu kalkulu hau, hemen ipinten dodana, alegia, definitzen badugu magnitude hau, ez deitzen dana, espazio denporarena, eta denpora hori honela definitzen badugu, eta ez, hau da Minkowskiren espazioan, ez dut esplikatzen zer dan, ez da geometria euklides-tarra, diferentea da, orduen pasatzen da, distantzia hau identikoa dela, hemen behitu akats bat, hau beste errata bat, prestatzen egona zena despistatu naz. Hemen ese hau azentu hau sobran dago. Denpora tarte espazio denporalak, horregatik esaten da lau ordenatu daudela, eta beste espazio mota bat dana euklides-tarra ez dana, euklidearra ez dana. Hori da erlatibitatearen teoria, distantzia espazio-temporala absolutua da. Galdu dugu, lehen esaten gendu distantzia absolutua da, espazioa absolutua da, eta denpora absolutua da. Eta horren dinogu, espazio ez da absolutua, denpora ez da absolutua, baina konsola gaitezen espazio-denpora absolutua da. Hoxe da polita, bale? Bueno, orain, kompletatzeko itzaldia ez dakit, denporaz nola gabiltzan, bueno, ja, amaitzera noa, Ze pasatzen da, lehen dibujatu dudan asuntua Einsteinen teorian.
Baina orain hartuko ditugu bi dibujuan, lenguan bezala lehen planoan izan da oin, hartuko du plano batekoak, X eta Y, Ixa eta Y-koa, eta orduen plano horretan, eta orduen agertzen dira olako dibujo batzuk, kono batzuk bezala. Kono hauetan, hau da etorkizuna, biztan da, eta hau da iragana, beraz. Eta forma hori atarratzen da, zergatik, argia beti edo nora joan da abiadura berberaz joaten dalako, eta orden hori argizpi bat, hau da beste argizpi bat, eta norabide guztietan dago argizpiak eitzen dute gainazalau, eta horregatik horri esate zaio, argikonoak direla. Argia edo nora joan da, hortxe doa beti. Beti doa bere lekuan, beti doa abiadura berberaz. Bale? Bi argizpiren denpora lerroak dire horiek. Bale? Bueno, eta orduan, ze pasatzen da? Pasatzen da, nola esan dugun hori argizpia dela, edo zein partikula argia baino lentuago badoa, kono barruan egon behar dela. Eta hemendik beti etorkizunera doala. Argia hemendik datorre eta aradoa, baina partikula material bat ezin da joan argia baino bizkorra. Ez dagoelako argia bizkorragorik, Einsteinen teorian. Orduen, partikula materiala barrutik ibili behar da. Esate baterako hori, hori izan daiteke partikula bat. Baina beti egongo da konoaren barruan. Ezin da eskapatu hortik. Orduen hemen dekozu, masadun partikulen lerro posible beti da hori, eta beste ondori importante bat, masadun partikulak inoiz ezin direla abiadura baino bizkorrago. Argiaren abiadura baino bizkorrago joan. Jazta. Eta bukatzeko, hengo dutzu beste plano bat orain, oin imaginatu egizue ze pasatzen dan, berrido hartuko dut norabide bakarra, partikula material bat mobitzen bada nik esaten dizuedan bezala. Hau bada planoa, eta hau bada argiaren ibilbidea, edo zein partikula material joan behar da kono barruan. Izen behar da hemendik, edo nahi bazu hemendik, hau geldi dagoen partikula bada. Geldi dago. Bueno, orden imaginatu egun, geldi dagoen partikularen denpora lerroa berdea dala, eta joan etorriko bidaiari batena urdina. Eta imaginatu dezagun, claro, hemen geldi dagoenez, honek neurtzen duen denpora izango da denpora propioa. Baina hemendik ona eta hemendik ona joan etorriko bidaia egiten badu ausurruneraino eta bueltatu egiten da, hau izango da denpora impropioa. Orduan, Einsteinen teoriak dino, denpora propio hau, neurketa txikiago izango da denpora impropio baino. Alegia, kasualidade da, hau nik idatzi nuen liburu baten, Einsteini buruzko liburu bat idatzi nuen, 1980 urtean. Eta imaginatu nuen bidaia interplanetario bat, bueltatuko zena 2008an, eta hori itzalde poten ari naiz. Hori kasualidade hutsa da, ez da nire kasualidade hutsa. Eta esaten, bueno, ze pasatuko da honen arabera, astronauta bat hemen, koete superpotente batean, izugarrizko abiaduran boda, klaro, abiadura hau izugarria da. Eta honet dire bikien paradoxa da, Einsteinek proposatu zuena, bikiak dira. Egun berean jaio dire, beraz adin berekoa dira. Baina, tipu hau badoa, eta agur, bueltar arte, 30 urte egon gonaz bueltak emoten hortik. Eta bueltatzen da, eta iba diez. Hemen geldi egon dana, deko gauza bat, eta honek beste gauza bat. Nola da posible hori? Nola da posible hori? Bueno, horreri esaten zaio, bikien paradoxa. Bueno, hori gertatzen da, baina ez personakin. Hemen trampa dago, hau imposible dela. Abiadura hori igartzeko izugarrizko abiadura izan behar du, eta argiaren abiaduraren ingurukoa. Eta persona bat mobitzeko behar den energia izango litzateke infinitua kasik. Ulertzen da? Hori ez da posible. Baina gainera aparte hemen deskatxarratuko zala, hemen hileko zala, erabat, hemen alako frenazo emon behar dagoen.
Eta gero, berreio azeleratu horran, hori ez da posible. Bueno, vale. Baina, egin diren esperimentuetan, oinarrizko partikulekin, atomoekin edo elektroiekin, protoiekin, hori betetzen da. Vale? Eta gaur egunean GPS-ak eta gauza funtzionatzen badute horri esker da. Bueno, hau da historia polit bat, kontatu dizu dena, horrek irudiak egin nituenik bere garaian libururako, eta hoxe da. Baina, hau gero ikasle izaten zen, non dau falioa? Nik hori proposatzen nien ikasleita. Hori pasatzen da, eta ez da posible, eta ez da egitea, klaro, trukua dauko, trampa da, hori imposible da egitea, beste goze bada. Bueno, orain danak dauz pentsatzen joango direla ez dakiz zer eta egongo direla espazio nahin beste denporan eurentzako kalte. Baina, bueno, hori beste problema da. Bueno, dana dala. Eta ja, maitzeko, ja, asmeitu nahi dut, bi diapositiba gehiagoekin, segunduaren, lehen esan dizuet zein zan segunduaren definizioa. Zientzilariak zoratute ez dauz, baina gauza raroak egiten dituzte, hain zuzen ere teknologia hainbeste garatu da, eta hainbeste ikasi da mekanika kuantikoan eta fisika teorikoan eta bar, neurketa super zehatzak egin daitezkelak, eta gaur egunean asmatu dire ez pendulo erlojuak baizik eta erloju atomikoak. Eta orduan, hau da definizioa, lengua erreza zan, egun batez besteko eguna, 24 ordu, orduak 60 segundo eta gaur egunean batek lehidu nahi du hori, irakurri. A ber, norra animatzen da. Segundoa da, Cesio 123aren oinarrizko egoeraren bi maila hiperfinen hartzeko transizioari dagokion erradiazioaren 9.192 milioi, 611.000, 730 periodoren iraupena. Eta hori neurtu daiteke? Hori neurtu daiteke katxarronetan. Hauxe da, Suizan dagoen Cesio hotzeko erloju atomiko bat, eta olako zehaztasunarekin neurtu daiteke denpora. Ondino ez dut esan zer dan denpora, neurtu daiteke denpora tarte. Vale. Bueno, eta orduen lehen esan dugu Agustin Hiponakoak esan zuela, zenbat urte Euskala Unibertsoak? 5.000, bueno, gaur eguneko jakituriarekin eta gehien onartute dagoen teoriaren arabera, nahiko zehaz dakigu, zeo zer pasatu zela hemen Big Bang momentu baten, bum, bombazo bat egon zela. Zeo zer, ez dakigu, eta hemen dau puntu suspensiboak. Badakigu, neur daiteken denpora laburrena dela Plancken denpora. Zergatik dakigun hori beste errazoia. Eta hori da, fijatu zaiteze, 5,3 edo 5,4, 10^-54 segundu, alegia. 0,54 0 ipini eta gero ipini 5 segundu. Eta kontu ez zer dan muga fizikoa, guk dakigunaren arabera. Bueno, pertsonak, zientzilariak gai izan dire, neurtutako tarte txikiena, ato segundo bat izen zan, hau neurtu zen 2012an. Neurtu zuten bi denpora tarte laburrena. Hau bere ez da makala, bi bider 10^-18 segundu, alegia. 0,18, eta gero, zera, 18 edo 17, berdin dio. Hori da. Argiak atomoa zeharkatzeko behar duen denpora, atomo bat zeharkatzeko behar duen denpora da, hau baino pixka gehitxo. Argi uinen periodoa, argiaren periodoa, hauxe da, argia total, dano dakigu zer dan, kontrolatute dau. Irrati uinen periodoa, irratia entzuten etorri naiz ni autoz, etorri naizenien, hauxe da, atara kontuek, zelako frakziak, soinu uinen periodoa, nire soinua entzuten ari zarete, horren periodoa hauxe da, segundoren milarena itxi gora bera. Ilargitik lurrera, segundu bat behar du, guazen gorantz. Eguzkitik lurrera, 8 minutu. Ordua, honen beste segundu dira. Urtea honen beste. Homo sapiens bizi garela, bizi gora bera. Etorri ginen garai hortan.
Posmila urteak kreazioarena, beta Adan eta Ebarena hor geratu ziren. Uranioaren erdibizitza hauxe da, lurraren adina hauxe da, eta unibertsoaren adina. Gaurko jakituriaren arabera, da 4,8 hamar ber hogei. Alegia, 13,7 mila milioi urte. Hori da, adina. Bueno, eta ja amaitzeko, bonban, denporaren gezi hauxe da. Eta bukatzeko ondorioa, bat. Zer dakigu denporari buruz? Naturaren ezaugarri bada. Neurtu daitekena, propiedade bada. Neurtu daiteke, baina zer neurtu daiteke? Neurtu daiteke denpora tartea. Erloju badez. Unibertsoarekin sortu azala. Printzipioz. Guk hori onartzen dugu printzipioz. Lehenagotik ez dakigu zer. Badauz teoria diferenteak. Baina gure unibertsoa behintzat orkoa da. Materiarekin batera. Eta ziurrenik, unibertso hau desagertzen bada, denpora desagertuko da. Baina hori bere ez dakigu. Esateko modu bada. Poliki, gero eta gauza gehiago dakigu denporari buruz. Denpora tarteak. Gero eta zehatzago neurtzen ditugu. Horretarako, erloju atomikoa ezin da eraman daiteke eskuan, dakizue. Baina eskuan dauzkagun erlojuak eta telefonoak horrela funtzionatzen dute. Baina, zer da denpora? Ez dakit, nik ez dakit. Nik kontatu dizuet ordu betean hemen aspertzeko beste zer dan denpora, hor konpon, zuek atara zuen konklusioak. Kuriosoa da, materiaz ari gara, materia da natura, hori badakigu, eta materiaren aldaketak neurtzeko erabiltzen dugu denpora. Baina denpora, zeo zer inmateriala da. Materia neurtzen dugu, materia estan gauza batekin. Horregatik, titula epini diot nik, naturaren harima dela. Harima komila artean. Hori izaten digute, gube gorputza daukagula eta harima daukagula. Sinesten duena, sinestu dezala, baina niretzat natura da benetako misterioa. Ez beste gauza. Natura harrigarria da. Harrigarria da nendan. Eta jazta, kito, hori da nire hitzaldia. Galdetu nahi dozuena, alba dutzu eta argituko izuet, eta bestela, jazta, hoize da. Bale? Ondo pasatu duzue? Ondo pasatu duzue ni oso posinoa, jazta. Nire hitzaldi baten aspertzen dana, tristetu iten agurrek. Nire getu nesan zer, esan duzu nianen hasi-hasieran gaina, Zer? Jarraitu dut, baina zientzia behar ditula, zientzia interpretatzeko lehen da bizi egin behar dena dela behatu. Behatu, klaro. Eta ni jaren ez gaur eguneko jendeak pentsatzen ez. Nor ari da behatzen, behaketarako zera horretan ez. Hori da. Eta hor katiatu nahiz da, segiren da horrela eta itzaldiak iritsi dian arte, askotan fizikario dintzin dizkizu da zenbaki horiek ez. 10-18 segundu, 40 puntu hori eta esan den, natura behatzeko grina hori galdu izana ez ote da zenbait hasi dela pentsatzen horrela, zehaztasun maila hori behar dela natura benetan interpretatzeko. Baina... Horretorri nahiz katiatuta galdera horiekin ez. Nor da bilgar natura. Denboreite zaio pasa, baina ni disfrutatu nahi dut denpora. Aukera bat izugarria da, nik oin esango izut zer erantzun nuken nik hori galdetzen didatenei. Zuri kasu honetan, zuk proposatu duzu, ni enamoratuten nago naturarekin. Lehenengo printzipia. Zenbat eta behiagoekin, gehiago harritzen nago. Gehiago, benetan diotzut, ikusten da, nola da posible. Eta gu entero barik, ulertzen da. Orden, ni apasionatu egiten naiz gauzekin. Bizitza horren, beti esaten dut, irakasle izan da txollo bat niretzat. Libertade itzela izan dut pentsatzeko nahi dutena. Pentsatzeko.
nik ikasle idane izaten nien. Zuek, ni baino asko begeia dakizue, teknologia nik idearipez. Ez dakizer idearipez. Baina, pentsatu ze gitxi egiten duzuen. Niretan misterio da. Gu gara misterio. Gu eta animaliak, danak. Entrevista baten honek esaustan, eta niri urten jaten bihotzetik. Eta gero ipini zuen titularrean, honek Marko Zapiain. Personak, nire ustez, materia multzo bat gara, eta hau da mirari bat, pentsatzeko gaitasuna dugunak. Esan duen hori holan, eta gero esan esastakeria esan dudan. Beregia da, materia gara. Materia da, elementu batzu dauzkagu, hizkuntza daukagu, hizkuntza funtzeskoa da, astrazio analizeteko. Hizkuntza gaineradeko habilidade izugarri bat. Hitz egin dezakegu eta esan dezakegu, existitzen dana eta existitzen ez dana. Kontuz, imaginazioa dugu. Hor drama badau bizitzan, batzu bizi dire fikzioan. Eta zoriontzu dira. Zoriontzu dira, edo badirudi baietz. Beste batzuk, nik ez dut dramatzat hartzen. Ez da, bizitzea hori da, bizitzea niretara pentsatzea, eta denpora, baina gozatzea beste modu batera. Ez denpora da, aukera dugu pentsatzeko. Denporak ematen dugu aukera mila gauzatarako. Bueno, batzuk aprobetxatzen dute gauza batera, beste batzuk, dana, nik ez dinote zer, nik bakarri dinot, niretzat importantena da, natura harrigarria dela, eta ondino milaka milioi sekretu ditu ezagutzen ez ditugunak. Orden, zientzilaria zer da, ikertzailea zer da, baina zuzen ere, saiatzen dan tipo bat, horreri azalpen bat emoten. Baina ez gara bat, milioika zientzilari dauz munduan. Eta sortu dugu sistema bat, nun, hau da importantea, zientziarena, nizta. Zergatik da zientzia importantea? Zientzia edo bada universala edo ez da zientzia. Bueno, hori da gure printzipioa. Natura da natura. Zientzilarien metodologian, azkenien mundu guztiko, zientzilari guztiek onartu behar dute gauza bat, edo ez. Eta onartzen dire gainera, modu provisionalean, behin-behineko teoriak egiten dira. Fintzen ari gara, gerauta gehiago. Bakarrik dau gauze bat mundu guztiak berdin egiten duena, eta da matematika. Eta hor da beste misterio bat, zergatik matematika balio du fizika ulertzeko. Hori da, nik ere ez dakit, baina esperientziak esaten dit balio duela. Hemen dana hori matematika izan da dana, ez dakit enteratu zaten, baina dibujo guztia matematika dira. Hor nik egin ditu danak. Baina formulak ez ditut ipini. Lotzen da honek, esaten nahi zen honek besti gehiago importante bat ematen dit gaur eguneko gizarte ulertzen duzu ez? Bai. Hitza sortu daiteke benetakoa edo asmatu da fikzioa. Fikzioa. Eta garrasagoa da, ez da, batzuentzat behintzat behatzea baino entzutea. Klaro. Igual horregatik. Klaro, baina horregatik sortu diren mitoak. Behatzen dena baino garrantzia gehiago du eta gaina matematikakin espazia gai hori azaltzeko, esaten zu, bueno, sinistea. Ez que matematika dugu zaugarri bat, matematikak egiten dituen goza, betiko dira, kontuz. Kontuz, teorema bat frogatzen da, hori betiko da. Bere mugatan, betiko. Nik beti ikasleri esplikatzen diete, nire klasetan, Euklides, marabile bada, liburu hori. Idatzi zuen oindala 2005 urte, geometria, geometria Euklides tara, idatzita da oindala 2005 urte. Eta betiko balio du. Karo, trukoa dago. Badago axioma bat, betetzen espada, beste geometria batzu sortzen dira. Baina, hangoa betiko da. Eze kurioso, Eta nola da posible naturalako izatea, hori horrek harritu egiten hau. Eta batzu bilatzen dute esplikazio mitikoa, bale? Eta horrekin pozik geratzen dira. Erlijio guztiak hola da. Nik horretan ez sinesten, bale? Baina, badaki batzurentzat hori oso importantea dela. Baina hori da, nire ustez, fikzioa. Nire ustez. Errespeto guztiarekin.
Baina, behitu zein darra auki duen, eta hil dute horregatik, eta Galileo ez zuten garbitu txurros. Ze aldez aurretik bestia zelan zan, garbitu zuten, zelan naz goratzen orain. Bruno, horregatik dinotzut. Eta Koperniko libratu zen, kasualidades. Eta azkenin arrazoia zaukaten. Historia kontatzen dana Galileorena juizioan gero esan omen zuen, hori ez dakit esan zuen ala, baina epur se muove, alan da guztiz ere mobitu itzen da, hori oso polita da. Egia dan, ez dakit, baina kontakizun polita da. Ulertzen da, baina zientzilariak, hori da asuntua, gero, klaro, Elizak eta erlijioak derrigortu indute euren fizioa besteak sinestera. Berezke, zientzilarien metodoa hori da arriskua. Zientzilariak ez deu ezer onartzen, ez bada mundu guztiak onartzen duelako neurri horretan. Neurri horretan, eta berriro dinot, ez da absolutua. Baina, gauza asko esplikatzen ditu. Eta hori da bizipen bat. Nik horregatik gustatzen zait hitzaldiak eta motea, ia ikasleak eta ezerak, pentsatzen duten. Nik ikasle hori esaten nien, zen badakizuen, sekizkiten datuak ez dakizer, hau ez dakizer, eta besti, eta, baina, eta zer zan nahi du horrek. Pentsatu duzu. Eta esaten nien, provokatzeko. Asko dakizue, baina, segitxi pentsatzen duzuen. Hori da, asuntua. Nire mesua hori da. Horregatik, filosofoekin primeran konpotzen naiz. Ia, rozpaita etortzen, pentsatzen ikasten. Hori da, baina hori norberak ikasi bideu, esperientzia propioz. Ez pentsau ni jaior nazela jakinda, kontatu dizkizu edan gauza dire, bizi izan ditu denak. Ni, karrera bukatuta, irakasle hasi nintzen unibertsitatean. Eta tokatu zitzaidan erlatibitatearen teoria esplikatzea, eta nik enekien zer. Enekien, nik ikasi nuenien niri ez idaten esplikatu. Borduen, horreri bueltak eta rebueltak emon behar izan nizkion, ze esplikatzeko nola esplikatuko nuen ez nekiena. Gaur hori indot hemen, ez dakiz erdan denpora eta egonaz berba eta berba. Ondo, divertido bazalete, konforme, baina gauza asko pentsatu dugu hor gauza asko pentsatu dira. Eta kontuek niri bakarrik horrek, gai horrek, zer da denpora? Filosofo bate planteatu ez da, zer demontra da denpora eta ez dakit, ideari pez. Baina, klaro, horreri bueltak emoten bat zuzazten zai, bada letxe, bada un misterio horrek, eta apasionantea da. Eta nik divulgazio zientifikoa egiten dodanean, nire helburua da kutsatzea, kezka hori, besterik ez. Ni una oso positik nago. Esta cantidad de kontua, hori da asunta. Beti kontatzen nien ikaslei anekdota bat. Einsteine erlatibitatea teoria eta zertu zanien eta holantxe oso famatu egin zan. Eta behin joan zan Nueva Yorkera, ez dakizin urtetan, baina nire liburan antxe dau dokumentatuta hori. Eta egon ziren antxe hango intelektualak eta filosofoak eta esaten danak, egin zuten dokumentu bat Einsteinen kontra, hori guzurrezala Einsteinek esaten zuena. Ipar Amerikako 120 edo ez dakizen, bardin da zenbakia, ni ari naiz grosso modo. 120 intelektualik handina diote Einsteinen teoria falsoa direla eta ez dakizer. Eta periodista bat, beti bezala, kasetaria, galderak egiten dituzte. Igual ez dakete ideari berez, baina galdera egitea da importantena. Eta esan zioten, Einstein, zu esarak eskatzen bitu, hemengo intelektual guztiek esaten dute zure teoria okerra dela eta falsua dela eta esatzen. Eta erantzuna oso simple izan zen Einsteinena. Ni horregen hauk eskatzen bape. Keskatuko nintzateke batek bakarra baleuka, batek bakarrik baleuka errazoia. Bera, zuzen balebil. Hori esaten duen batek bakarrik arrazoia baleuka, ez egun daugaik. Batek bakarrik arrazoia baleuka, orduan hasiko nintzen keskatzen. Baina, esaten dituzten gauzekin nien keskatzen. Ulertzen dazo? Batek, ez da kantidad de kontu. Da, konzeptua da. Horregatik, nien ez nervioso ipinte. Kontatuko ban izun historian zehar, hitzaldiak nun emon ditudan eta ze pasatu jatan, Jartzen oso nervioso, zenbat egiten.
horrekin bizitzen, baina Bai. Hori ez esan ez da nik kezkagarria, Netzat kezkagarria. Kezkagarria eta gehiago. Bizi naizela horre sinkronizatutako zera horiekin eta pentsatzen jartzen naizenean. Gero pasait ezin, Bai, baina egia da, kezkagarria. Haindia sofistikatuak, Baina aldi berean ez da polita, ez da... Nik... gaitasuna da ona, Bueno. Hori da, eta hori danon artean, gauza kolektiboa da, horregatik deko garrantzia, zientzia deko, metodologia deko, ez da la persona batena. Eta ez da Einsteinek esaten duelako egia dela, baizik eta esaten duena ontzat hartzen dugulako. Hori da kontua. Ez da nok esaten duen, baizik eta ia esaten duena guztiok onartzen dugun. Hori da universala izatea. Hori ulertzeko behatzen dakien jendea behar da? Ba, klaro. Kontatzen diotenarekin bizi nahi dute ez behaketarekin. Claro, eta lehen zuk esan duzu mundu honetan eta orain interneta eta besti eta fake news, hori da, esan daiteke edo zer gauza. Bueno, hori da, eta nik egoten nahi zantze ikasleri, esaten duten, igual lan bat agindu, ez da, eurek egiteko, euren informazioa topatzen, eta pinte zituzten gauza batzuk harrigarria. Eta hori, nondik atarazu, ez interneten agertu data. Bueno, bale, baina interneten dagoen guztia ez da egia, Hori da, ikasi behar duzuena, ikaslea da, bereizten zer dagoen zuzen eta zer ez dagoen. Osea, behar da persona inteligentia, pentsatzen duena esateko, hori ez da posible. Nire mekanika kuantikoarekin eta esaten diz, behin etorri zitzaidan, bitu, unibertsitatean, etorri zitzaidan, holako, mundu guztian dauz, genio uste dutenak. Crank, esaten dabe ze inglesez, holako tipo batzuk. Pirauak. Eta unibertsitatean denguela, burruka kontu hartan, enzerratuta nire bulegoan ez dakiz zer, eta etorten zitzaizkidan konsultak egiten, bulegora. Eta esplikatu uztan inbentu izugarria zeukala energia lortzekoa, eta montatuta zegoela olako objeto kuantiko bat, ez dakiz zenbat kilotakoa eta feliz. Eta esan nautzen, bueno, a ber, mekanika kuantikoa da, justu, mundu oso txikiko portaera esplikatzen duen gauza bat. Eta ezin duzu ulertu, hangoa, erabiltzen baduzu gure tamainako mekanika erabiltzen. Mekanika klasikoarekin ezin da ulertiko. Mekanika kuantikoa, imposible. Bi logika diferente dira. Baina bi mundu diferente dira. Ulertzen da, gero, azten bazara aztertzen, esplikatzen duzu zergatik. Bueno, eta esan neutzolako hori, danak esaten diotela, bere ignorantea dela, baina berak idea superona daukola, eta kabreatu joan esan. Bueno, esan gotzeko, sentitzen dut, baina nik esan behar dautzu, pentsatzen dutena. Etorri zara niri konsulta egiten, esan behar dut, hori imposible da. Ulertzen duzu? Hori, objeto kuantiko bat, kilo batekoa edo 10 kilokoa, eta horrek energia guztia zertzen duela, ba, kuantikoa, beste gauza da. Ulertzen da? Hori ikisi behar da. Ikasi behar da, apala izaten, esan behar da, ez dakit, eta bilatzen hasi, eta entzun, eta pentsatu. Hori zen behar da. Eta dokumentatu ondo, klaro. Zer zango izue, zuek astea zate, zuek egizue, listo. Bale, besterik. Bueno, gitxien ez euskera behikasi duzu, euskera balio edozetarako, guzurra esateko, egia esateko, fizika egiteko edozetarako. Kontua da, eginen behar dela. Hori importantea da. Eta hori da, nire mesua da edozertaz. Eta gairik komplikatuenaz. Klaro, gu herri txikia gara, eta igual ez togu espezialistarik danetan bardin da, baina pentsatzen duena espezialista izan ezarren ere azaldu dezake. Hori da importantena. Bale, eskerrik asko entzutearen nire rolloa, ni posi nao.